Bale, venga. Martxan dagoen antzezlan batean murgiltzea arriskutsua da? Bai, arriskutsua dela iruditzen zait, zati da arriskutsua, ez dakit oso arriskutsua den. Segun. Ez, gauza arriskutsua badaude mundun. Ez, gaina, aste honetan, justu sartu naiz martxan dagoen antzezlan batean eta nire izpagaldetzia nahiz eta nerviosa zaudet esaten nion. Ez, antzerki bada. Eta ez del pasako, gaizki atzatzen bazai, gehienez ridikuluen got eta iesta. Askotariko sormena garatzeko zein da sekretua? Irekita egotea. Irekita egotea eta beldurrik ez izatea eta beldurrik ez izatea gauza berria probatzeko, gauza berria proposatzeko, eta hoxe. Zenbat bider esan duzu hau ez egin etxean? Inoiz ez? Ke ba? Indezatela eta probatu dezatela, bai. Esati diet, zirkuan umiai malabarek eta erakusten dieten tremenda, hola, esaket. Etxea junda arrautzakin probatu eta alda gero esaket, ezin, holako gauzak bai, baina bestela, probatu dezatela, bai. Aktore, zuzendari, akrobata ala malabarista. Bai, malabaria batzutan behar izaten ditut, denborakin eta egutegikin eta holako krokis batzukin behar izaten ditut, horrekin malabariak bestela, aitortu behar dut, oso txarra naizela malabarietan. Irakasten bakit, baina gero nahi matizkiazu 3 pelota eta desastre bat naiz. Gure zirkua zein herritara eramango zenuke? Zizurkilea. Nudi gabe. Eta esan diote, askotan ikerri, zizurkilea eman behar dela eta noiz patxiristan kriston zelaia dauzkau. Akrobaziak egiteko gorputza zaindu behar. Eta burua baitare. Bai. Eta desente ustez zaindu behar dela. Igual gorputza baino gehiago, Baina, hortan ikasten, burua zaintzen eta gorputza zaintzen bila batean. Listo.